Ba al zenekien hauze elektrizitate bihurtu dezakegula itzalaliak berriz harrapatzen bagaitu? Pasa zientzia. Ba al zenekien estimatzen dela 25 urte barru bakterio infekzioak izango direla heriotza eragile nagusia? Pasa zientzia. Ba al zenekien siliziozko zafla honetan milioika nanodisko magnetiko ditugula eta hauek erabilita tumore zelulak hil gaixotasuna detektatu eta eunak regeneratu ditzakegula? Pasa zientzia. Badakizu eraikinen eraginkortasuna hobetzea pobrezia energetikoaren aurkako tresna dela horrela mundu justuago bat lortuz? Pasa zientzia. Ba al zenekien tumore zelulak bere mikroinguruneaz baliatzen direla inbaditzailegoak izateko? Pasa zientzia. Ba al zenekien itsasora bota eta ustez betirako desagertuko diren zabor zatiak arroka bihurtuko direla etorkizunean? Horren froga, hauxe, 20. mendeko zaborrez eratutako arroka. Pasa zientzia. Ba zenekien ahoa zainduz, aho minbizia saiestu dezakezula? Pasa zientzia. Ba al zenekien ezagutzen diren espezieen artean 8tik bat desagertzeko arriskuan dagoela? Pasa zientzia. Ba al zenekien teknologia digitalek berehalakotasuna bezalako onura asko eskaintzen dituzten arren, hauen erabilera desegokiak nerabeen garapen sozioemozionala zaildu dezaketela? Pasa zientzia. Ba al dakizue arnasten dugun oxigenoaren gehiengoa itsasoan dauden honelako zelulek sortzen dutela? Pasa zientzia. Ba al zenekien gure larruazalak eguzkiaren irradiazio ultramorean aurkako babesle naturalak duela? Pasa zientzia.